fijo. Mini Xavi, deko Xavi. moduan, Kriston irakasle hona dakazu. Kriston egun polita argirik ez, baina, bueno. Kaixo, kuadrilla. Kaixo. Bueno, zuek zer modu zaudete, zegu pozik gaude, ez da, uda iristear dator eta gorputzak ja postasun hori eta berotasun hori sentitzen du. Bai, gertzen da, eta gainera gaur topera gatoz, energiaz beteta, eta haze programa dukagun esportean. Errepaso txiki bat egingo dugu. Venga, guazen. Venga, lehenengo izango dugu Naia, gure reportaria. Naia, oberena zara. Eta bideojokoetan oberena gure nebukai da, berarekin joango gara, baina minutu batez. Minutu batez, eta gure challenge klasikoak eta maitatuak ere berren izango ditu. Eta zegoen bidatua gaurkoa, Bueno, nik gaurkoa zuri utziko dizutane aurkezten. Gaurkoan gurean izazekara. Izango Oso pozik gaude. Oso pozik zaude, eta ulertzen du zergaitik. Bueno, abizatu dizuegu, energiaz beteta gatoz gaur. Galderatxo bat, beti egite izuz. Bai, pota. Zein da zuri gehien aletzen zaituena bizitzan? Zerbait? Egia da, jateak pila bat alaitzen dauela. Bai, baita lagunekin horrela planak egita, iluna barra ikustera joate eta olakoak. Baina ze enbide ematen duten zuezintzarenen joan, Bai, bueno, eske izugarrizko amorro ematen din niri horrek. Bai, gainera bideo guztiak eta argazki guztiak Instagramen eta historietan eta jartzen dituzte, eta eske FOMOa da. Bai, kriston FOMO, ni naiz perejila bezala, saltza guztietan gustatzen zait egotea. Ni saiatzen naiz gero eta lasaiago hartzen eta normalizatzen ezin garela leku guztietan egon, ezta. Bueno, bidaiatuko dugu kalera. Kalera? Ala hondartzara. Ai, kuadrilla. Gogoratzen duzu Bitor Gariton handia surflaria egon zenekoa. Zejatorra. Eta erronka bat bota zigun, ezta? Bai. Nahet, zuek nerekin surfeatzea etortzea, eta berlortze zuen surfeatzea. Eta asmatu nor joan den surf egitera. Naia gure reportaria. Gu ez. Zibratu gara. Gu ez gara gustitzen, ez da, vamos. Eskerrak. Bueno, ikusiko dugu ya nola moldatu den Naia. Ikusite ezagun. Aurrera bideoa. Kaixo bikote, lotxak gutxi duzu zuek, Hondartzara etorri naiz. Badakizu zertara ez da? Ja. Aitzakia badu, Ekainaren 15ean surfaren nazioarteko guna izango da, eta horrela ikusita egia esan aukera paregabea da Bitorrekin surf egiteko. Espero dut urgehiegi ez diren estea. Bueno, kaixo Bitor, ze moduz? Kaixo, Naia, ondo, zomuzu prest? Bueno, ez dakit, baina konta iguzu pixkat, nun gaude? Gaude Deban, Jako surf eskolan, Jako da Debako lehenengo surf eskola, de hecho. Ba, venga, guazen arropa zaldatzea eta marrazoki marrena. Bazen, aurrera. Bueno, Bitor, arropa badokagu orain gogoak falta zaizkigu, ez? Gogoak eta taula baita ere. Taula. Bai. Eta... Listo. Bueno, Bitor, eta uretan sartu baino lehen zerak gutxiko diazu. Gogoratuko gea nola jartzen da zutikan lehenengo. Vale. Eta 3 fase banatuko ditugu. Zutiketa normal aparrian, zuzen. Gero saiatuko gera, bigarren fasean, olatu bat puskatu gabe hartzen. Eta 3. izango da, saiatuko gera, puskatu gabe hartzen eta albotara juten. Edo alde batera edo bestera, eskape bat egiten. Arrauna egiten goaz, suabe. Ezkerreko hanka besoekin batera ateako dugu. Eta oain saltotxo bat ingo dugu gora. Hop, pixoa aurreraka, bale? Eta besoak prest. Erronkarako prest. Hori da. Bitor, saiatu naiz. Nik uste saiatu naizela zure laguntzarekin eskerrik asko benetan laguntzagatik. Ez gai iritsi 3. fasera, ez 2. ere ez. Esan dugu, helburua honena zala ondo pasatzea, egunaz disfrutatzea. Hane, aritz badakitzuek etzeatela usartu ere egin, urrengo batean zuen espektakula ikusi nahi den nik, Eta bueno, etxekoek badakizue, ni urrengo astean saltxa gehiagorekin itzuliko naiz. Hala, ongi izan eta musu pila. Aio! Fua, Naia, agian joa behar ginen ez da, Ze, Naia, aparta zara futbolean, baina surfa agian
ez da zurea, Bueno, saiatu da. Eta oso ondo saiatu da. Ziur traketxago ibiliko nintzatekela ni. Ez zu traketxutxa zara. Hala, ez da Egia da, ziurfean. Bueno, hori... Zu ziur traketxagoa zarela. Bai, agian bai, Ni begira, ni oso traketxan, eta hau, pixka bat, beldu... Traketxan naiz, batuketak eta kenketak egiten. Ai, ama, proba. Amar bider amar. Ane, zaidala gustatzen. Venga, bat erreza. Hiru bider... Ane, ez dudala nahi, nervioso jartzen naiz, eta nervioso jartzen naiz. Erreza zan, hau, Aritz. Ja, baina, eske... Panikeo. Bueno, baldartasunak alde batera utzita, bakit zer egingo dugun. Gure bideojokuetan aditua den Nebukairekin konektatu. Bai, ze bideojoko ekarri diguzu gaurkoan, Nebukai? Aurrera bideoa. Ilerri batian zure palakin buelta ematen nahi zinela, kripta baten barruan erori eta deabru batek madarikazio bat bota dizu. Zure bihotzak musikaren erritmora ematen ditu taupadak. Of the Necrodancer! Kripto horren barruan murgilduko zara, bertan dauden altxorrak deskubritzeko ziega ezberdinak esploratuko dituzu pala batekin, paretak zulatuz eta bidan aurkitzen dituzu mustruak akatuz. Perretxikoak, zombiak, txipinoak, eslimak, xaguxarrak. Bino guzti hau musikan erritmora ingo dugu. Kanta bat sonatuko du nivel bakoitzean, eta ibiltzean eta atakatzean erritmoa mantentzea ezinbestekoa izango da. Horretarako behan duzun bihotz taupadei eta entzuten duzun erritmoari kasu egin beharko diozu 1 euro. Eta orduan zuek izango zarete kripta ireki eta bideojoko hontan nahi eta murgilduko zaretenak. Ziegan geroz eta barrurago jetxe, geroz eta azkarago joango dira kantak. Ja trukillo harrapatzen zaudela pentsatzen duzunean, zure erritmo faltak fallatu eta berriz kriston nubazeara kontuatuko zea. Eta gainea, Zeldan unibertsoa gustatzen bazaizu eta Switch bat edukitzeko sortea baduzue, Cadence of Hyrule jokoa probatu dezakezue. Urrengo ester arte bikote. Mota askotako bideojokak daude. Hombre, gustu guztietarako daude. Bai, nik nahiago ditut horrela lasaiak. Minecraft. Adibidez, The Last of Us modan jarri zen eta ni ez naiz bat ere zalea, Ez nun jolastu, baina ikusi zen nun seria. Bai, hori bai. Eta gustatuko litzaizuke The Last of Us bezalako mundu baten bizitzea. Ez da pentsatu ere ez. Eta oso fantasiazko mundurik gustatuko litzaizukena bizitzea hor bertan. Bai, adibidez, txikitan amesten nuen sirena bat Ai, sirena izan. Bai. Ondartzan edo uretan edo piztinan egiten zen nuen. Bai, bueno, oraindik egiten dut. Oraindik egiten duzu? Ondartzan, bai. Bueno, nik egingo nuke, baina lotxa ematen dit. Nik ez dauka lotxarik. Bueno, kuadrilla, zuek bota proposamena ze fikziozko mundutan gustatuko litzaizukeen bizitzea. Bai, eta orain bagoaz kalera ez da challenge-arekin. Hori bai gustatzen zaigula guri, gaztei galderak egitea. Bai. Gaurkoan protagonistak izan dira aurre iritziak. Ikusiko dugu bideoa? Guazen ikustera? Guazen? Kaizo, bueltan nago challenge berri batekin. Ezin dugu bukatu aurre iritziak ia denok izan ditugula, eta nik gaurkoan praktikan jarri nahi ditut zuen aurre iritzi horiek. Guazen challengearekin! Eurek asmatu behar dabe zer ikasten dozuen zuek. Nik esango nu AD. Batek AD, eta bi magisterio. Asmatu duten eskak. Ez dakit, magisteritza AD. Eta zer uste dozue zuek ikasten dauela perak? Filosofia. Filosofia. Ez, arkitektura. Kimika. Ez. Antropologia. Ni filosofia. Asmatu behar dozu, nungoa dan bera. Donostikoa. Gasteitzekoa. Nungoa uste dozu dela bera. Bilbo. Ibarrikua. Eta nungoa uste dozu dela bera. Mondragonekoa da. Ez, todo sarda. Kon non hori, pegatzen dion maskotaren bat aukitzea. Katuaka. Dordoka bat. Beak txakurra. Bai, nik ere. Bai, txakurra aukitzaren aurpegi dikozu, bai. Nor uste duzu bietatik doala okerren bere ikasketetan. Zu. Bai. Apurtxo bat, baina. Suspenditu duela azkenengo azterketa. Erlanikoa. Nik esan nago berak. Eta hemendik dana gainditu dugu. Ni okerrena. Horala. Bietako nor uste duzu dagoela maite minuta. Ni bakit, aurpegen ikusten zaio. Maite minuta gauz. Bai. Maite minuta. Nik esango nuke Davidas. Bagaude maite minuta. Bai. Soltero. Bai, soltero. Heldu da momentua. Urduri zaude? Pues, ni. Nola ez Urduri ez? Ane, zu beti lasai, hori ezin da izan. Bueno, pizka bat ari. Hombre, pixka bat urduri egon bertzara, Oso gutxi pizka bat ari. Ze orain, nor dator, gure gonbidatua. Eta azze gonbidatua. Ari! Zer, bagoaz hola esatera gure gonbidatuari? Venga, guaz. Venga, guaz. Ale, venga, guaz.
kaizo kuadrilla hemen gaude gonbidatuen txokoan eta begira zer daukagun hemen. Sorpresita, Haien ez da ondo ikusten orain, baina eske sorpresatxo bat prestatu dio gure lagun Isa Sakarari, eta horregaitik dago behiak itxita. Bega, 3, 2, 1... Taran! Beate! Zuretzako bebai, Minisabi, deko Minisabi. moduan, Akin du gustako zituen. Jarri, Nik jarri dut hemen bihotzaren aldean, Claro. Zuon bion artean, Sparks of Love bat edo beste badaude, ezta? Ez du gehiago esango, baina. Bueno, pizka bat. Zuri esker nago bizirik. Ezagutzen ez duzuen ontzat, Isa Sakara abeslaria da, eta rap generoan mugitzen da, eta esan dezakegu, Euskal Herrian autotunea erabiltzen lehenetarikoa izan zela, ezta? Bai. Eta hainbat diska kaleratu ditu da, bihotzarentzako pilulak, lurrikalak 2.0, eta azken diskaren izena, zelan da, Iargaren semea, ezta? Nola deskribatuko zenuke zure musika? Estratxatela. Eta horrek zer esan nahi du. Nahiela gerantzen grisa. Edo asko maitea dut zeuser, edo asko gorrotu dut zeuser, edo... Osea, beti estremontan mogiten nahi. Orduen nire musiki holako dabe bai. Hane, nik igual zuretza galderatxo bat ere badut. A ber, bota. Zure abesti gustukoena Isa Sakararena. Badekot bat, ja, igual aspaldi ateratakoa dela, ezaidazu deitzen da, eta eskeda bihotza, Bai, bakizu, abesti hori niretzat izan dela beti. top. Bai, hori da niretzat honena. Niretzat bai da, bai hori ja kontzertutan ez dut abestu. Claro. Eske kontzertuak tia, sino bestela hortik aurrera, bera... Claro, eske negarra egitekoa da hori, negarra egitekoa da. Eta ez da gure errua, denborak idatzen badu gure etorkizuna. Bueno, Xabi, eta ezagutzen garetik ona, nik gauza bat daukat zure galetzeko orain dela denporatik ja, eske ezin dut nire begiak kendu, nire begistak kendu zure rizoetatik. Zure rizoen sekretua edo horratzean zer dago? Nire amak txikitatik, ezagozt, zuk beti hilea labur, ze estela okingo zu holan burua, gigante. Ja eko zu burua handi, eta kuarentenan itxinaban, eta hasi ziren txirikioak urteten, ni ama, engainatu garete, oza. Ama bi urtekin, nire kuadriako danak, eukitze zabien Flequillo Justin Bieber, eta ni kristonen bini bategaz beti rapeta honarte, kristonen inseguriade bat kendu goten plan. Eta nortasuna ere eman dizu ez. Hori da, oza, ja nahi... Eta movimentua, dantzatzeko. Claro. Hashtag txirikillo, esan behar dizut, kizkurrentzako txirikillo hitza bermeon bakarrik izan atzen dutela, osea. Luzatzen ari gara, baina galdera bat daukate kaleko jendeak zuretzako Zabi, beraz entzungo dugu eta guazen. Baduzu eskutuan entzuten duzun musika talde bat? Aba, alda esan gilti. Ez. Aba zer izango da gilti. Ez, hombre. Ez, listo. Mónica Naranjo. Hori onar. Kaleragoaz eta oraingoan galderak egiteragoaz berriro ere zen hori gustatzen zaigu egitea eta zuen iritzia jakitea are gehiago. Orduan aurrera ikuspegi berriak. Benzu kantantea nik uste jende asko dangoala gustoko zoiona baita, baina ez dela ezautzen abeslari hau. Txekalde, roka gustatzen zait. STR, originala da hobienak nire ustez. Bulegoak, azkenean gurutzataka potentzia asko eta ez asko entzuten. Merina Gris, Nakar eta Jofe, estilo urbano moduko bat daramatela nahiko desberdina. Bueno, Xabi, eta zuk baduzu holan talderik... Etxekalte, berrietan artiez. Zuk entzuzu zinioiz? Bai, eta zuzenean ere, bai. Zogaz? Zugaz. Bueno, elkarrizketa guztietan bezala joku bat prestatu dugu, baina abeslari bat izan da. Abeslari bat ekarri dugu gaur eta lehenengo aldia da, abeslari bat atorrena. Orduan, proposamen bat egin behar dizugu, Xabi. Nahi izango zenuke abestu zertxo bait hemen? Zure abestiren bat? Zuekaz bai. Bai? Gurekin bai? Prestatuko dugu zerbait ez da. Venga, prestatu dugu. Saiatuko gara, niko ez dakiz egingo duten, baina bueno, saiatuko naz. Hainbeste sekretu ez, zerbait prestatu dugu eta. Ei, berandu egize gaur ere, ez dakit ez da zer duden, baina edo zertarako nago prest. Berdin biolekuak, ordua edo egunak, nire tarrekin banago beste behin. Hola ze gustora nago, ez dut eskatzen gehiago. Itxasoko aizea lagunen artean pare bat. Ei, hola ze gustora nago, ez dut eskatzen gehiago. Itxasoko aizea lagunen artean pare bat trago. Tiririn, ei!
Oso ondo, Xabi, eskerrik asko. Bueno, kuadrilla pena handiz, baina gaurkoan ja amaitu dugu eskerrik asko Isasakara, Xabi, hona etortzagaitik. Eta gogoratu sareetan jarraitzea Isasakara eta bai Spotify, YouTubeen eta bere azken albuma entzutea ere, ez da, Ilargi ere semea. Larrondo pasagot, ja estudas dana ez dakit non joten duten audientzia, osea que sarietan ikusi, Isasakara eta fuera. Primeran, eta gogoratu Kalaskare jarraitzea sareetan hor kotillatu, eta bueno, heldu da agurra esateko momentu ez da Pena mutilak. handiz, baina aio, datorren astera arte jarraitu Kalaskan, eta sare guztietan eta... Bueno, badakizu ez zerrek. Agur!